oraina soa, ularrez asetzen duzu, zure gile den haurtsoa. Senideok, eskerrak eman dezaizkiogun jainkoari, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez garaipena eman digu eta. Aitza eta indarrari, orain eta beti. Emakume guztien gain goratu du jaunak Maria. Eta beraren itzean usteot dutenei, itxaropena eman zien. Esperantza honeko agurra eta ongietorria denoi. Hemen arantzazun 9 urrena egiteko bildu zaretenoi. Eta irrati bidez, adiskide zaituztegun guztioi, bake eta on. 2025. jubileo honetan, Eliza osoak esperantza du mezu eta gogoeta gai. 9 urrenean esperantzaren ikasgaia jaso nahi dugu. Itxaropenak ez du huts egiten. Hala dauka, bere izenburua Frantzisko Aita Santua zenak, urte honetarako idatzi zuen gutunak. Eta hain zuzen, bere esaldiak erabiliko ditugu gure gogoetetan. Mariak ere izan zituen etxitzeko motiboak eta ez gutxi, baina ez zuen etxe. Bere barrua jaunarengan gozatu zuen. Mariaren babesean, kanta dezagun guk ere jaunaren erruki handia eta izan dezagun esperantza. Kanta jaunari, guztiok kanta, kantu berri, Mariarengan agertu baita, harrigarri. Ospatuko dut jauna bihotz osoarekin, zintzoen bileran eta jendetarekin. Jaunak eginak haundi, maite dituzten guztientzat aztergarri. Haundi eta ederraren lana, beti irango duena haren zuzentasuna. Beldur diotenei janaria eman die, bere itunaz beti daño oroituko zaie. Berak eginen indarra berak dio bere herriari, atzerrietaz gabetasuna emani. Harek egin dituenak zintzo eta zuten dira, haren agindu guztiak sendo dira. Bendetarako ezarriak eta betiko, lehiaki emanak eta zuzenkiko. Askatasuna bidali dio bere herriari, betiko ezarri du bere ituna. Santu eta burgarri haren izena. Jaunaren beldurra zutasunaren hasiera, zurkitia dute hori egiten dutena. Betiko irapendu haren gorespena.
Aitzaitari eta semeari, eta Espiritu Santuari. Hasieran zen bezala, orain eta beti, gizakienak gizakienak, kanta jaunari, guztiok kanta, kantu berri, Mariarena, agertu baita, Jainkoak zaitu, egin Maria, denarrazi, gauna zurekin, norbeak dizu, dartarazi. Jaunaren morroiak gore zazuen, Jaunaren izena gore zazuen. Jaunaren izena berikatuak izaurri, orain eta gizaki. Eguzkia sortu lekutik sartzen denera, goretzia izan bedi jaunaren izena. Jauna garaiko herri guztien artean, hain ospea guztiaren artean. Nor da jauna gure jainkoa inakorik, goian eseria dago, eta begia jaizten du zeru eta lurreraino. Jasotzen dut doakabea hautsetari, ateratzen behazua zimarretari. Eseriera zidezan nagusiekin, bere herriaren nagusiekin. Agortzen abiziarazten du etxea, semena eginik pozera. Aitzaitari eta semeari, eta Espiritu Santuari. Hasieran zen bezala, orain eta beti, gizaki eta gizakietan, jainkoak zaitu, ekin Maria, denak grazi, jauna zurekin, nor behar dizu, dardarazi. San Pablok erromatarrei egindako gutunetik. Jainkoak sinismenaren bidez onartu gaituelarik, bakean gaude berarekin. Jesu Kristo gure jaunari esker. Berari esker, sinismenaren bidez eman digu jainkoak bere onginaia geure ganatzea. Egoera honetan, sendo irauten dugu eta harro gaude jainkoaren aintza iritsiko dugula itxaropenaz. Eta ez hori bakarrik. Harro gaude atsekabeez ere. Bai baitakigu atsekabeak eramanpena duela ondorio. Eramanpenak
probaldia gainditzeko gai egiten gaituela. Eta probaldia gainditzeak itxaropena sendotu egiten duela. Eta itxaropenak ez du huts egiten. Jainkoak bere maitasuna isuri baitigu geure bihotzetara, berak emandako Espiritu Santuaren bitartez. Jaunak esan. Itxaropenak ez du huts egiten. Hala zion, Frantzisko Aita Santuak 2025erako jubileua zabaldu zuenean. Aita Santuak dio, denok itxaropena daukagula gure barruan. Pertsona ororen bihotzean abia egiten du itxaropenak, ongiaren desio edo amets bat bezala. Naiz eta ezkakin zerrekarriko duen biharko egunak. Hala ere, sarritan aurkitzen ditugu pertsona adoregabeak. Etorkizunari zalantzaz eta ezkortasunez begiratzen diotenak. Biziak zorionik eskainiko ez baligu bezala. Jainkoaren hitzak arrazoiak aurkitzen laguntzen digu. Uz dezagun Paulo apostoluak Erromako kristauei idatzitekoari begiratzen. Halaxe esan du. Itxaropena ez da huts eginda gertatuko. Jainkoaren maitasuna Espiritu Santua gure bihotzetan isuria izan baita. Beste gauza asko bezala, itxaropena maitasunetik sortzen da. Eta maitasunean oinarritzen da. Hala dio Paulok. Etsaiak izan arren, jangoikoarekin adiskidetuak izan baginen bere semearen heriotzagatik, are gehiago orain adiskidetuta gaudenez, bere bizitzagatik salbatuak izan gara. Beraz, itxaropenak animatzen du gure ezina, beti berritzen ari baita Espiritu Santuaren eraginez. Ondiesten du nere anima jauna, pozaren pozez daukat nere barruna. Jainkoa baita nere salvadorena, ikusi baino gehiago honen ezereztasuna. Doak zu deituko naute gaurdanik izaldi guztiek, handiak egin bai dizkitar guztidunak. Santua da haren ezena, eta haren errokeak izatez bezaldi, betur dioteneka. Bere besoaren indarra erabili du, buru arroak zuntzitu ditu. Ora ditu bere aurkitek gaudezia, eta gora jaso ditu ezerezan. Ondasunez bete ditu goze zeudena, eta eskutzik bidali asko zutena. Bere gainatu du Israel bere borroia, errukiako gora zaiora. Gure gurasoei alazien izemana, Abrahami eta ondorengoei betiko esana.
Senideok, gure itxaropena zauritua daukagu. Etxepenaren jobak zalantza asko sortzen digu. Otoitz egin behar diogu esperantza ederraren jaunari. Denontzat arnasa eta adorea eskatuz. Egigun otoitz denok esanez, jauna, senda ezazu gure esperantza. Jauna, senda ezazu gure esperantza. Jauna, zenbat gizon eta emakume gaur egun, han eta hemen, itxaropena galduta eta etxita. Esperantza zauritua daukaten guztientzat konfiantzaz eskatzen dizugu. Jauna, Senda ezazu gure esperantza. Jauna, gizatasunaren duintasuna galdu dutenak jartzen ditugu zure aurrean. Zapaldurik eta gizatasunik gabe bizi direnak, tratu txarrez zigortuak diren emakumeak, lan eskasetara behartutako haurrak, prostituziora behartutakoak. Esperantza zauritua daukaten guztientzat eskatzen dizugu. Jauna, senda ezazu gure esperantza. Jauna, gure familia ditugu gogoan. Zatozkigu lagun eta emaguzu elkar bizitzarako argia eta bakea. Gure itxaropenak ematen digun konfiantzaz eskatzen dizugu. Jauna, senda ezazu gure esperantza. Jauna, leheneko egunetik gure gaixoak ere gogoan izan nahi ditugu. Momentu latzak bizitzen ari direnak, esperantza zauritua daukaten guztientzat konfiantzaz eskatzen dizugu. Jauna, senda ezazu gure esperantza. Jauna, emaguzu guztioi Mariaren fede sendoa. Emaguzu haren esperantza ederra. Emaguzu jauna Mariaren maitasun askatzailea. Emaguzu haren eroapena. Hala eskatzen dizugu Arantzazuko Andre Mariaren otoitzez eta Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcero, et spes nostra salve. A te clamamus, exules Virgie, a te suspiramos, gementes in lacrimarum ella ero advocata nostra in los tuos misericordes haznos sofrerne et Iesum benedictum fructum ventris nobis post exilium ostende. Olemens, o dulcis Virgo Otoiz gure alde jainkoaren amadone horre. Jesu Kristoren aginduan erabazik itzago. Maria bitarteko, jainkoaren grazia lagundakigula beti.